Inguru giroa, natura, birziklatzea, asko atsegin eta emozioa zorrarazten dizuen hiru hitz. Ekologista zarelako, pertsona kontzientziatua zarelako, birziklatzea atsegin duzu, ez da? Iaz birziklatzeko ontziak banatzeko kanpaina abian jarri zuen Aldundiak. Bai, koloretako poltsa batzuk bertan zure objektu guztia sartzeko aukera zenuen, guztia ordenatuta eta txukun izanik. Guztira 160.000 eskaera jaso ziren eta 52 tona birziklagarri baino gehiago jaso ziren. 2010 urte honetan, beste 5.000 pertsonek eskaera egin dute. Zu izan zara horietako bat? Hala ez bada, oraindik baduzu denbora. Gerturatu zaitez Aldundiko bulego batera eta galdetu bertan. Birziklatzen baduzu, inguru giroaren zaintzarekin bat egiten duzu. Birziklatzen baduzu, bigarren aukera bat ematen diezu ontzi desberdinei. Birziklatzen baduzu, arazoari aurre egiteko konpromiso hartzen duzu. Mugi zaitez eta birziklatu.